bigarren atal honetan, sorbaldak, bularraldea eta bizkarra landuko ditugu. Lehenengo ariketan, hori da. Gorputzaren mantendu eta bularraldea lantzen ari gea. Hor. Eta gora. Ukondoa goruz dijoaz, flexioan, hori da, eta aurrean besoa luzatzen dira. Eta denbora guztian gorputzaren pisuarekin lantzen. Bale, bigarren ariketa bizkarra lantzen izango da, orduan. Gorputzaren pisuarekin, besoa luzatu eta flexionatzerakoan atzeko partea lan egiten dugu. Hori. Gorputza denbora guztian tente mantendu behar da. Urdia goruntz, erori gabe, hori da. Ukondoak atzera dijoaz eta alde berean barruraka. Osi. Hirugarren ariketa honetan sorbaldak landuko ditugu. Orduan, hasieran hemen egongo gea, gora igo, hori da, besoa denbora guztian tente eta terrekisa bai. Oso ondo. Pisua aldatzen da atzetik, aurrera dijoa eta berriz atzera. Eta denbora guztian indarra besoekin.